Ezagutu, berde izatea zarro dagoen hiri bat. Ibiltzera gonbidatzen zaituen hiri bat. Ezagutu konektatuta dagoen hiri bat, beraz gozatzeko, 161 kilometro bidegorri dituena. Kalitateko turismo jasangarria duen hiri bat. Europako berdegune bakoitzeko, zuhaitz bat daukana. Eta 800 hektaria biodibertsitatez inguratuta dagoena. Ezagutu, 400 upategi baino gehiagoko ibilbide batera ongi etorria egiten dizun hiri bat. 100 urtetako historia eta berezko kultura dituena. Ezagutza harrapatu eta ikasten jarraitzen duena. Eta azten jarraitzeko, jasangarritasuna besarkatzen duena. Ezagutu hiri berdingabe bat, irekia ernea. Ikusi beharreko hiri bat, eskaintzeko asko duena. Zatoz Gasteizera.